haiten osoko duzua horretakoa. Ona eskonduzua, hori nonzua Afrikako gerra. Sartxu duzua nire jo baino, da Afrikako gerratik lizentzia gero natorri, da, gero, zeri nonzua, gudari mozu. Kontatik apur bat zer? Horri nik alderatzen duten utza, dana, zanimotuko ja, da, berbetan, da, horrek esplikatu zen, gerri zelan zizan, gero urte pila bat joan zaurrek, nio eskondu garitxo hemen, bere etxein joa, urte pila batallon de trabajadoresetan. Horrekin joa, gerran nonguzua, hangu eta nengue, posturte barrena, eta gero, batallon de trabajadoresen beste 7 urte, edo 8. Horrek, nik jakin guri eukik handua, da, pregunto, horrek kontentuzkoa za, pila bat goza. Gozie, gehiena gozie, kontentuzkoa. Zabierra inberrizeti eta kaminu garretan da bakizetan. Trabajadore batalloetan, bai. Bai, batallon de trabajador esklavo, punto. Horrentxezua. Izena zein zuan horrena? Horretxekoa Vicente. Eta bizenak? Vicente Aranguren. Zeran behimendu oztan, berbeteko behak, galdetu zalako, horren anaiz bat, bastante ospetzu izin zua, zera, Karmelitia, Leon. Horrek zuten joat, euki bezala, enoizu zirutatzen, baina kaderna pena demorten bat beku joan. Ia, Karmelitik, Leon. Uste joa, hori zirutatuen bihoztat, bere galderutu gutxego erotan. Eta honek, oletako edosak, ez da? Oletako edozak. Horrek kontzentuztan, berak etara bizizera galako,